Senbereko lakoa Euskaltzal ez bete da. Urteroko itzordari zintzo, herri urratxera, ikastoren aldeko festara batu dira. Jaigiroa da nagusi, baina Marijo Garmendia, aldarrikapena ere bai. Bai, ala da, hezkuntza, politika eta sistema propioa eta euskalduna aldarrikatu dute. Pascal Indo, Seaskako presidenteak esan du egun iparraldean euskararen egoera duela 30 urte bezalakoa dela, atzera egin duela, Frantziako hizkuntza politikak heriotzara eramaten ari dela euskara eta horri aurre egiteko Euskal Herrian euskaraz ikastea bermatuko duen legea aldarrikatu du. Eta ildo horretatik dei zuzena baita ere agintariei esan die pilota euren teilatuan dagoela eta hortaz inplikazioa eskatu die. Egoera oso larria delako, agintariak ez ezik, euskaltzale ugari ere etorri dira gaurkoan Senperera, herri urratxera, iparraldeko ikastolei bultzada ematera. 2 eta 18 urte arteko 3.200 ikasle dabiltza Seaskako ikastoletan eta euskaltzalean beharra dute lanean segitzeko gaur sostengu zabala izan dute. Urterako itxura egun betatik, ala gutxi zuen guri etxen eta hermanitik. Gure herriaren hizkuntzaren alde aldarrikapena egiteko eta nahiko sarri etortzen ga eta eguna pasatzera. Lanean 1.200 lagun. Iparraldeko jende gehiengo bat orain heldu dela, ez dela bakarrik hegoaldekoekin kondatzen. Eta herritarren onduan hautetsiak, sensibilitate guztietako ordezkariak Senperen egon dira gaur, hauen artean Akitania eta Pirineo Atlantikoetako hautetsiak eta baita Lapurdiko 2 diputatu sozialistak. Europako hauteskundeak ate joka dauden honetan, hautagai asko ere bertan egon da. Denek Seaskaren deia entzun dute. Gaur egun iztunak zaharrak dira, edo ikastolako aurrak dira gutxi gora bera, eskematikoki egiteko. Zaharrak hiltzen ari dira, logikoa baita, bizia baita, eta gazte aski ez ditugu formatzen. Indar gehiago emateko egon behar garela, da, beti izan da Eusko Jaurlaritzaren apostua, eta noski, aurten ere. Orain ere, Eusko Jaurlaritzak iparraldean euskararen erabilera sustatzeko lanetan ari diren elkarteentzako, besteak beste Seaskarentzako ere, 400.000 € jarri ditu aurten bertan. Gure konpromisoa irmoa da, tinkoa da, eta guk euskararekiko konpromisoa ez dugu atzera botako, naiz eta Espainiar gobernuaren, Frantziar gobernuaren agintariek horrela agindu. Eta bien bitartean hemen bestak aintzina segitzen du aintziraren inguruan, baina herri urratxo, musika jaialdi erraldoia, baino ainitzez gehiago da. Arratsaldean gauza gehiago gustu guztietako musika emanaldiak eskainiko dituzte eta.